Bueno, aurten urtero bezala Lur Dantza taldeak Ibarrako kaldereroetan parte hartzen du, ezta? Bai, beti urtero auzoan beti izan du antolatu du, eta aurten Alurrekok bai parte hartuko dugu, ume pila da honez ikusten ez. Eta ba, dena pixkanaka nahi dugu herria bultzatu, orduan parte hartuko dute. Eta aurten hortaz aparte dantza ikastaro bat antolatu da guraso eta umeentzako, ezta? Hoi da, gaur lan bata izaniken, gurasoi esan dieu ikaste etorri nahi duen edo ez duen, eta gurasoz gain etorri die ume batzuk bai lehengo urten eta aurreko urtetan da dantzan ibili izan duenak, baina aurten ezin izan duenak apuntatu, eta denak alkarrekin ba, espero dugu entsaio polit bat itea. Orduan gaur, bueno, edade guztietako jendea espero duzue. Bai, ja ikusten amunak bai, aber animatzen ditugun pixkanaka pixkanaka, hola ja 25 atxalden ingo danez, dena herri guztia eta ume, guraso, atxonak, osaba nahi dutenak bai animatzeko. Zenbat jende espero dugu? Ez da, baina nahikoa juntatzea nahiko genuke ez. Gaina musikoke Ibarrakoak dielo atzo musika eskolakok, orduan herriko jende izanik ene, jende multzoa pilatzea, elkartzea espero dugu. O nahi genuke behintzat. Aurten Loatzo musika eskolakoekin bat egin duzue, ezta? Bai, beti izan da pertsona bat eman duena, baina aurten aldatu danez, beak aurretikan eman digu musikak, eta horrekin ja gu irakasle bezala, ba, jakinda zen musikak eta hoi, ba, umei lagundu jau ateratzen, da gu mentatzen, da dena. Dena dela egiten, batea. Zer dantza motak ikusiko ditugu? Ba, kaldererotako dantza bat behintzat kaldererotako koreografia da, eta beste bat guk geok asmatu duna, moldatu duna umeek errexeago ikasteatik. Bestela kosta egiten zaie eta dena sencillo, sencillo, ba, errexeago parte hartzeko.